Ezateken posible arabiar udaberria teknologia berririk gabe. Hala ere, teknologia berriek eurek bakarrik ez dute deustarako balio, atzean pertsonarik ez badago. Hori da Al-Jazeerak egindako dokumental honek azpimarratzen duen ideia. Images of Revolution edo iraultzaren irudiak. Mundu osoan ezagun egin diren irudiak grabatu zituzten pertsonak elkarrizketatu dituzte. Gehien bat ikasle eta ekintzaile politikoak. Une egokian, leku egokian eta eskuan sakeleko telefonoa edukitzeak zer tentsio, beldur eta zoriona eragin zien azpimarratzen dute. Irudiak armak bezalakoak dira. Errekimen bat bota dezakete, dio elkarrizketatuetako batek. Eta esaldi horrek lan osoa labur biltzen du. Lana arabieraz dago, baina ingelesezko azpidatziak jarrita dauzka. Ingelesa edo arabiera ulertzen dutenentzat lan txukun eta gomendagarria. Eta bide batez, albisteak 2.0 saioko lagunek eskatu zuten bezala, guk ere Al-Jazeera euskaraz eskatzen dugu, halako lanez gozatzeko. من أقوى المشاهد كانت لما كان